informazio baten atala moztu eta beste pista batean kopiatu nahi baldin badugu, honako pausuek jarraitu beharko ditugu. Sakatu izartxoa, pista gainean ipini, aukeratu kopiatu nahi dugun atala, moztu, kendu nahi badugu, edo kopiatu ez badugu kendu nahi. Esaterako, moztu aukeratzen badugu, atala hori kendu egingo du, eta proiektua audio pista berria eta bertan itxatxi egin beharko dugu. Tokia aukeratzeko beharrezkoa da. Hortxe sakatu, pista markatu eta puntu hortan kopiatuko du aukeratutakoa. Horretarako, itxatxi eman eta bertan agertzen da lehenengo pistatik kendutako zatia.